No me mires que me mata con esos ojos Beraz, barazen? Bueno, azkenean incendio Sanchestea pentsatu dugu. Bikain. Zuk simonantzaztuko duzu. Bastakit. Xerra ez da beliko. Horik ez azpinaek? Ez Heraklitona? Ez, Heraklitok esan zauen. Bai, Koazulue eta Kabernien Hori mitu. Platon da, Heraklito da errekin historize. Inoiz eskarala errekabardinen bibidarrez hartuko, ze bigarren bidarrez bai ni, osea gu, eta bai errekie bera, ez dela konbardine izango. Dana dagoela konkanbizeten. Dana du aurrera. con esos ojos tan tristes, con esos ojos tan tristes. No me mires que me mata Barkatu, con esos nortzen hemen. tan tristes, Azebero. esos ojos tan tristes. Eta hau, gure hau, ze. Zure memoria ja egina dago, bale? Bueno. Zeuri be gustatzen datxu, ezta? Bai, baina nik proposatzen jatena, iritzak sekula gustatzen. Ez pasu inoiz ezer esaten. Esateiat. Igual ik ez da gaitu nahi. Ez da egize. Ama, Eta antzerkiak ez dizu denbora gehiagik kentzen azken azterketa horrentzat. Ama. Ez dago argi. ostiral gauean deitzen didazu honetarako benetan. Nahi dut nola zauden. WhatsAppa bidali dizu jakiteko igandean afaltzera etortzen duzun maiari. Zer? Igandean ez dakit, igandean hon egongo garen, ama. Moztu, Zetan zabiz, Maia? txema, moztu ezazu orain! Maia, zoratuta zaude ala? Hain azkar nekatu zarete. Katu, ez. Ostia, ata. Erabakiak hartu behar dira, bale? Esan genuen azkenora erabakiko kantuak entzun arte. Bai, dazpadu kantatzen zer. Hemen geratuko gara? Maia, beldurra ematen didazu, venga, geldi. Geldi. Maia, urrun egidoa, tia. Lastana, venga, lasaitu. Ezin dut, barka. Ata. Ama Maia ez dago. Munduko idea originalen akointzula pentsaten badu, ez da reala.